asmatu ez dugunez, bidai hori, badakizue, gure irudimenarekin egingo dugu, agarik, lamiak, tartalo, edo Basajauni buruzko istorioak ziren garai hartako YouTubeak. Mitologia nola hasten den jakin nahi baduzue, utzi nazazue istoriotxo bat kontatzen. Orain dela milaka urte, gizonak eta emakumeak ilunpetan bizi ziren, lurraren sustraietatik agertzen ziren itzalekin ikaraturik. Gizakiek lurrari laguntza eskatu zioten arriskuetatik babesteko. Baina azkenean bere seme-alabei laguntza eskaini zien izaki argitsu bat sortuz. Ilargi deitu zioten. Jeinu eta sorginek berdin egin zuten eta berehala kobazuloetatik irten eta gizakiak erasotzen hasi ziren. Argi eta bero handia ematen zuen eta horri esker landare eta zuhaitzak hasi ziren. Gizakiak berriro joan ziren Amalurrarengana. Alde batetik eskerrak ematera, eguzki eta ilargi sortzeagatik, eguzki lorea zen, eta gaur egun ere, gure etxeak mamuengandik babesten ditu. Oso azkarra gainera. Berak, bazekien Basajaonek eta Basanderen jaten zituztela gitartekoak, eta pertsonek berriz, ez dute inoiz probatu. Zapatilla bereziak ez da, baina kontua da, aitare hona batak zirelaz. Eta oso handiak geratzen zitzaizkion, baina adata guztiz horrela jantzi zituen eta korrika hasi zen. Azkenean, bazora heldu zen, hau da, Basajaon eta Basandere bizi ziren hango bazoan, eta papatean Basajaon bat ikusi zuen. Horriak erotzean, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, garia ereiteran, tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Eta hau aldaketa txiki bat, Mari. Mari, bai. Aizetik. Hori da, egan egiten du, ezta? Eta Martin txikik horrelako salto txiki bat egin zuen eta gari multxo horren erdian jezarrita geratu zen. Momentu horretan, gari ale batzuk sartu ziren bere abarketan. Beste Basajaunak eta Basandere imaginatu bere salto barregarri hori ikusi zuten eta guztiak barras hasi ziren.